Hilabete pasada Ukrainan gerra berrabiatu zenetik otsailaren 24an Errusiako armadaren erasoaren ostean Ukraina osora hedatu da Donbaseko ekialdeko eskualdea astintzen ari zen gatazka armatua. 2014an Ukrainako armadak eginiko estatu kolpea babestu ez zuten eta beren burua independentetzat zuten errepubliken aurkako erasoa hasi zen. Errusiak erasoaldia hasi zuenetik hilabete bete denean, Joe Biden Ameriketako estatu batuetako presidenteak Europara bidaiatu egin du, Ukrainako gerran murgilduta dagoen kontinenteari babesa adierazteko. Hain zuzen ere Europar Batasunak eta Ameriketako estatu batuek Vladimir Putin Errusiako presidentearen gaineko presioa areagotu nahi dute. NATO G7 eta Europako Kontseiluaren gaurko goi bilerekin Ukrainako inbasioaren aurrean aurrekaririk gabeko frontea osatu nahi dute eta horretan NATOk bikoiztu egingo dio laguntza militarra Ukrainari. Bere aldetik Vladimir Putin Errusiako presidenteak agindua eman dio Errusiako bankuari datorren astetik aurrera tresna bat presta dezan, herrialde arerioek errubloetan ordain dezaten inportatzen duten gasa. Neurri horren bitartez errubloa indartu nahi du, ondoratu egin baita mendebaldeak isunak jarri zizkionetik. Horrez gain, energiaren prezioa merkatzeko zer egingo duten erabaki behar dute gaur eta bihar artean Europako Batasuneko buruzagiek Ukrainako gerrak okertu egin du iazko udatik zetorren arazoa, argindar gas eta petrolioaren garestitzea eta arazoak sortzen ari da nonahi garraiolariak protestan ari dira, gasolio garestiak galerak ekartzen dizkietelako, industria astuna lana geratzen ari da argindar kostu handiengatik eta herritarrak estutzen ari dira energiaren faktura ez ezik gainontzekoak ere loditzen ari direlako. Arratsaldeon guztioi, laguntza militarra nola areagotu eztabaidatuko dute gaurko goi bileretan. Indarkeriak gura eginez gero Moskuk armak kimiko edota nuklearrak erabiltzea ez baitute baztertzen mendebaldeko agintariek. Zigorrak areagotzeko aukera ere mahai gainean egongo da eta Txinaren papera aztertuko dute ere NATOk eta Europako Kontseiluak. Gaiari heltzeko Jon Kortazar, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta geopolitika taldeko kidea izan du gaur gurean eta bileretatik espero daitekena zalaxe aritu da. Ikusiko dugu zer negoziatzen duten, momentuz badago berrikuntza bat, eta da zuzenean bildu diala Zelenskirekin. Izan ere, gerraren fase hau hasi zenetik, nik fase hau detzen diot, gerra aurretik hasi baitzan, estatu batuen eta NATOren alde batetik eta Errusiaren arteko, bestetik Errusiaren arteko eztabaidetan, normalan Ukrainiar agintariak ez zituzten gonbidatzen. Gerora, post facto, azaltzen zizkieten ondorioak edo elkarrezketan nondik norakoak. Beraz, kasu hontan NATOren eta estatu batuen aldetik bada berrikuntza bat, zuzenean Ukrainako presidentea bertan egotia. Poloniak iragarri du Pablo González kazetaria maiatzen 29 arte egongo dela behin-behineko espetxealdian. Euskal Herritarra otsailaren bukaeran atxilotu zuten, Errusiarentzat espiatzen ari izana egotzita. Harrezkero ezin izan du bere senideekin eta abokatuarekin hitz egin. Lehen aldia da Gonzálezen ingurukoek Poloniako agintarien jakinarazpen bat jasotzen dutela, otsailaren 28an atxilotu zutenetik. Martxoaren 3an agintaritza judizialak behin-behineko espetxealdia berretsi zuen, atzerriko inteligentzia jarduerak egitea leporatuz, eta orduan jakinarazi zuen epaiketa egin arte askatasunik gabe egon beharko zuela. González Ukrainako mugatik kilometro gutxira atxilotu zuten, orduan Errusiako zerbitzu sekretuetako agente izatea leporatu zioten, hau da espioi bat izatea. Poloniako kode penalaren 130.1 artikuluan oinarrituta egin zuten, Gonzalo Boye abokatuak jakinarazi zuenez, Polonian 10 urteko espetxe zigorra jar dezakete delitu horregatik. Bestaldetik Eusko Jaurlaritzak ez du asko itxaron bere iragarpen ekonomikoak okertzeko. Errusiak Ukraina inbaditu zuenean aurreratu zuen gerrak kalte egingo ziola Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomiari ere eta jada jarri dizkio kopuruak geldialdi horri. Hazkunde iragarpena 6,7tik 4,5 txikitu du. Hau da hazkunde sendoa izango da eta 3 lurraldeetako barne produktu gordina pandemiaren aurreko mailara itzuliko da, baina ez du gaindituko uste bezain beste. Desoreka ekonomikoaren bilakaraz galdetu diogu magazinean Niko Cuenca ekonomistari.
Inflazioari askotan txiroen zerga edo txiroi ezarritako zerga bezala definitzen da. Euskal Herrian historian zehar izan ditugun azkenengo krisi erreparatuta, 73ko krisi hori girora hemen Euskal Herrian berrindustrializazioarekin eta rekonbertsio industrialarekin lotu zana, hori askotan aipatzen dugu, gogoratu behar dugu krisi hortan, dola 50 urteko krisi hortan, Yom Kipurreko gerra dela eta beste petrolio krisi bat egon zen, eta inflazioa oso altua izan zen, eta honek krisi horrek ekarri zuen, desparekotasuna edo gizartarrek soldatarrekala izugarri handitzea eta pobrezia handitzea. Azkenengo krisian, 2008ko krisi luze hori, askotan ematen dugu krisi batetik bestera pasatzen garela, ezta? Horrek ere pobreziaren handitzea ekarri zuen, eta kasu honetan arrisku hori dago. Aparte, Jaurlaritza pentsio funts publiko bat sortzeko aukera aztertzen ari da. Espainiako gobernuak bere funtsa martxan jartzeko eginiko urratsek kezka areagotu dute eta Jaurlaritzak dio Madrilen oniritzirik ez duela behar. Oraindik egiteko baduen pentsioen sistemaren erreformaren bigarren zatiaren harira, Pedro Sánchezen gobernuak legeit egitasmo bat aurkeztu zuen otsailean, Espainian borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakundeak bultzatzeko, enpresetan bereziki egun Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan dagoen sistemaren modukoa. Lege egitasmoan halaber zehazten da, funts publiko bat sortzeko aukera. Horren kudeak eta erakunde pribatu batek egingo luke, baina gobernuak kontrolatuko luke COE patronalarekin eta UGT eta Komisiones Obreras sindikatuekin batera. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako enpresak funts horretara gehitu ahalko lirateke. Oinarrian oso antzekoak izango lirateke Espainiako funts publikoaren eta gaur egungo Euskal Autonomia Erkidegoko enpresa planen baldintzak, baina Madrilgoak baditu berritasun batzuk, autonomoek bat egiteko aukera izango luke eta enpresek pentsio plan horretara egiten dituzten ekarpenak gizarte segurantzako kotizazioetatik salbuetsita egongo lirateke. Kultura arloko lerroburuetan berriz, zeinen ederra izango den fest, oinu eta guzti dator Espainetara Barakaldoko bek erakustazokan apirilaren 2 egingo den jaialdiaren izena. 2008an kaleratu zuen abesti hori Peio Reparazetak taldeko musikariak artean, itxialdi betean zen Euskal Herria eta haize ufada bat bezala zabaldu zen berehala kanta estualdi hartan. Publikoaren harrera beroak animatuta pandemia amaitu osterako musika jaialdi bat antolatza bururatu zitzaion musikariari. Eta tartean hainbat atzera eta aurrera egon diren arren, handituz joan da ideia hura. Azkenik jaialdiak egungo neurria hartu duen arte. 20 musika talderekin antolatu dute egitaraua eta jaialdia izpide konexioa egin dugu gaur bertan Peio Reparaz musikariarekin. Gai hartan aurkeztu genuen abestia atera zen, abestiak erantzun potentea jaso zuen, ez? Eta orduan, erabaki genuen aurkeztea hori jaialdi moduko bat egingo genuela, ez genuen informazioa hondirik momentu harretan, sarrera salgai jarri genituen, eta gainera uste genuen nahiko goiz egingo genuela jaialdia, ez modu batera bestera esatearren, eta ez genekien nahiko inkonsientea ginen zer gertatuko zen urrengo hilabeteetan eta urteetan. Eta orain ja bai, 2 urte pasa dira, eta bai, datorren astean ospatuko dugu jaialdia, eta ea honek balio duen modu batera bestera zirkuloa ixteko, ez. Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlarekin ere egin du konexioa eguerdian, izan ere programa berria emituko da gaur, eta alaxe azaldu dugu zer den bertan topatuko duguna, Adi Egon. Gaurkoan Nafarroan izan gara, bera herri ederrean, eta Estitxu Pinatxo izango da gaurko protagonista. Musika bidea Estitxu Pinatxok kantu lehiaketetan parte hartu zuen lehenik, gero ere gantaldean korista bezala ibilitakoa da, eta azken urtetan bere bakarkako bidean sakontzen
hasi da, eta gaur egun dagoeneko 2 disko kreatu ditu Estitxu izenpean. Gainera, 21 urtetan, Korrikaren abesteak egin dituzten musikariak elkarrizketatu ditu Koldo Otamendi lankideak, dagoeneko 11 telebistaren web orrialdean dituzu horietako zenbait, eta aurtengo Korrika hasi orduko horietan sakontzeko aukera izango dugu, programazio berriaren bitartez ikustez dagun aurrerapena. Bejon deigula. Berriro egin, korrika zurekin. Korrika, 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 korrika. Euskal Herria korrika, birulau gozei. Gure ritmoran. Korrika, korrika, gure ritmoran. Korrika, bi, korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Gauzak horrela okondora goaztorain izan ere Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak emandako informazioaren arabera, sute bat piztu da goizaldean Okondoko malku hartuko gaineko baserri batean. Jakinarazte dutenez goizeko 4:00 aldera eman diete eraikina sutzen ari zelako abisua larrialdi zerbitzuei. Suhiltzaileak iritsi direnerako baina baserria guztiz kiskalia zen. 3 pertsona hil dira bertan, Okondun da gainera Esti Lanao lankidea. Sute larria izan da goizeko 4:00 Okondon, atzean daukagun marku hartu gaineko baserri batean familia bereko 3 pertsona hil dira, Alberto Amenabar Arabako suhiltzaileen buruak baieztatu duenez. 80, 82 eta 85 urteko anai-arrebak ziren, elkarrekin bizi ziren eta lotan harrapatu ditu suak. Sua itzali dute, baina hostel lanetan aritu dira barrura sartu eta gorpuak erreskatatu ahal izateko. 2 hilotz atera dituztela baieztatu du Arabako suhiltzaileen buruak, baina 3. gorpuaren bila dabiltza oraindik. Ertzaintza lanetan ari da sutea zerk piztu duen argitzeko. Baserri batek su hartu du gauez malku hartu gainean, Arabako Okondo herrian, eta erabat kiskalita geratu da. 3 pertsona izan daitezke gertaera larrian hil direnak. Josu Erkoreka Segurtasuneko sailburuak baieztatu du baserrian 3 pertsona bizi zirela, eta antza denez guztiak eraikinaren barruan zeudela sute hasi zenean. 80, 82 eta 85 urteko 3 anai-arreba, 2 gizon eta emakume bat. Alberto Amenabar Arabako suhiltzaileen buruak azaldu du momentuz orain arte 2 gorpu aurkitu dituztela. 2 agertu dire hilek eta 3. falta da eta hori gabiz bilatzen ia berbilatzen dugun. Goizaldeko 4:00 aldera piztu da sua oraindik argitzeke dauden arrazoiengatik. Irudiek erakusten dutenez eraikinaren zati handi bat erori eginda sutearen bortiztasunagatik. Laudioko eta Langraitzokako suhiltzaileak bertaratu dira, baina ezin izan dute ezbeharra saiestu. Etorri gea eta dana zeuen jakizkalita eta ezin izesteko eserrez gehiago egin, ez? Itzali sua eta saiatu bilatzen 3 gorputzak. Ramiro González Arabako aldun nagusia eta Jon Eskuza Okondoko alkatean izan dira gertaturikoa bertatik bertara ikusteko. Lo que es el municipio está seguramente en shock y la verdad que muy tristes todos, ¿no? Con la situación que ha ocurrido y es pedir mucho respeto para la familia, ¿no? Y bueno, pues un fuerte abrazo y el apoyo del propio municipio, del ayuntamiento. Erkorekak azaldu duenez oraingoz ez dago sutaren arrazoiei buruzko gutxieneko informazio fidagarririk eta beraz gertatutakoaren inguruko ikerketek aurrera egin arte itxaron beharko da. Ondodan, bada, Usansolora egingo dugu salton, izan ere, Bizkaiko da 13. udalerria izan ala ez, erabakiko dute bertako herritarrek igandean, 3 hamarkada baino gehiago daramatzaten, Galdakotik bereizi nahian kontsulta ez da loteslea, eta Batzar Nagusiek onartu beharko dute banaketan. Aurretik kontsulta 2 egin izan dituzte Usansolon, bata 1987an, eta bestak 2014an ez diren ofizialak, baina bietan lortu zuen gehiengoa desanexioaren aukerak EAJaren
Estataren oposizioa tarteko, desanexioaren bideak ez zuen aurrera egin. Prozesua urteetan geldi egon ostean, 2011an Usansolo herria plataforma eratu zen desanexio prozesua bultzatzeko. Udal hauteskundetara aurkeztu ziren gainera, eta eserleku bi lortu zituzten urte hartan, eta beste horrenbeste 2015an eta 2019an. Azken legegintzaldian, Galdakako udal gobernuan sartu ziren, Euskal Herria Bildu, Podemos eta Auzoak izeneko independentekin, eta orduantxe ekin zion udalak prozesuari. Udalak batzorde misto bat eratu zuen, balizko herri independente bien ezaugarriak bilduko zituen memoria bat egiteko. Hainbat ikerketa txertatu zituzten horretan, eta bertan zehaztu zituzten Galdakao eta Usansolo bere iziek izango lituzketen mugak, alderdi ekonomikoak, soziologikoak eta juridikoak, baita zerbitzuekin eta udal langileekin zer gertatuko litzateken ere. Memoriaren ondorio nagusia da Usansolo eta Galdakao bereziak bideragarriak izango liratekela eta banaketaren ondorioz ez litzatekela gutxituko aurretik zeuzkaten zerbitzuen kalitatea. Espainiako gobernuari gainez egiten ari zaio garraiolarien grebaren larritasuna eta bide horrian ez zituen urratsak egitea erabaki du. Madril zain dago gaurko eta biharko Europar Kontseiluan argitzekoak diren zenbait aldagairen berri izateko eta horien arabera konponbide batzuk edo besteak eskaintzeko greban dauden garraiolariei. Gaur egingo du Espainiako patronal handienarekin bilera eta halaxe ikusteke dago zer den gertatuko dena. Hego Euskal Herriko grebalariekin ordea Aiara Durreta kazetariak hitz egin du. Garraio sektoreko langileek 11. greba duten honetan gaur irukitaituta manifestazioa egin dute Bilbon. Moiuatik abiatu dira eta Eusko Jaurlaritzaren eta Confebasken egotztatik igaro dira. Eskatuko dugu, enpresariek lagundu dezatela edo erraztu dezatela tarifen berrikuspen hori eta Jaurlaritzari eskatuko diogu zaindu dezala bertako garraio sarea eta zaindu ditzala hemengo garraiolariak eta hartu ditzala horretarako beharrezko neurriak. Atzo gainera, Hiruk bilera izan zuen Eusko Jaurlaritzarekin. Balorazio positiboa egiten dugu. Lehen hartu eman izan da aspaldiko partez eta, espero dugu, harreman honetatik, emaitza oparoak aterako direla. Bitartean, merkantzia garraioaren sektoreri laguntzeko neurriak iragarri ditu Espainiako gobernuak eta Sánchezen esanetan asteon akordioa egongo da errepideko garraiolariekin, erregaien prezioaren igoera arintze aldera. Iragarpen horrek baina ez du garraiolariek abiatutako greba mugabea gelditu. Are eta indar handiagoa lortu du lan usteak, gainera patronal batzuek horien artean Fenadismerrek grebarekin bat egitea erabaki dute. Grebara guk edo bai, Fenadismerrekin, Fenadismer, Fetransa eta Fitransa, hiruek, gaten gara elkarrekin grebara. Hala ere, Gipuzkoako garraiolarien elkartea Fuitransek oharbidez jakinarazi duenez egungo egoeran greba egitea ez da eraginkorra. Hori bai, bat dator autonomo elkarteen eskakizun gehienekin. Edonolare, Euskal Herriko garraiolarien greba edatzen ari da eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako industria batzuk geldirik daude. Eta beste batzuk aldizkako geldialdiak egiten dituzte. Bada, Kafek 11 telebistari jakinarazi dionez, garraio grebaren ondorioz hornidorarik ez dutenez, ekoizpena 5 egunez gelditzea erabaki dute. Eta ArcelorMittalek 11 adierazi dionez, arazoak batez ere Gipuzkoako plantetan dituzte. Sí, tenemos muchos problemas para poder sacar el producto terminado, para expedir el producto, especialmente en Bergana, también con bastantes problemas en Olaberria. Bestetik, Bilboko portua grebak Hego Euskal Herrian izan dituen arretagune handietako bat izan da. Azpiegiturako agintaritzaren arabera, biltegiak bere ahalegaren 40%an daude. Berriz, Transbilbaok portuko garraio konpresak adierazi duenez, portura ez dira ia kamiorik sartzen. Te aseguro que el puerto de Bilbao está parado. O sea, podrán decir los dirigentes de la autoridad portuaria que se está trabajando con normalidad, pero eso no es cierto, no se está trabajando nada. Entran 3 camiones, salen 3 camiones, cuando un día normal entran 3.000.
Ordea Ukrainako gerraen ondorioen artean eta prezioen gorakadak baldintzatuta, abeltzainek Nafarroako esne sektorearen egoera dramatikoa ohartarazi dute eta kezkatuta daude datorren hilabetean, ustiategiak ixtean isla baitaiteke hori. Bizi duten egoerak behartuta Iruñan kalera atera dira. Marmita batzuen esnea lurrera isuri dute, beren sektoreak orainaldi konplikatua eta etorkizun zalantzagarria dutela adierazteko Udane Arbeo. Nafarroako abeltzainek ekintza simbolikoa egin dute Iruñeko baluarten, CaixaBank nekazaritza eta abeltzaintzari buruzko jardunaldiak egiten ari zen lekuan, esnearen sektoreak bizi duen egoera lazgarria salatzeko. Marmita batzuetan zuten esnea lurrera isuri dute beren sektoreak orainaldi konplikatua eta etorkizun zalantzagarria duela islatzeko. Oier Villanueva Ultzamako abiltzan eta EHNeko ordezkariak Nafarroko esnearen sektorea azaldu du ordaintzen dizkieten prezioak oso justuak direla eta beraz ustiategin kopuruak beherantz egiten duela urtez urte. Nola nahi ere egoera zailagoa bihurtu dela adierazi du. Pandemiaren ondoren ganadua elikatzeko erabiltzen den zerealaren prezioak nabarmen egin baitu gora. Horren eraginez nabarmendu du orain egunero dirua galtzen ari direla. Abeltzain honek zerealen prezioaren igoera inbertsio espekulatiboen ondorio dela azpimarratu du. Lehen gaien prezioak asko igo dira, horien artean behiei jaten ematen dieten zereala asko handitu da, eta datorren hilerako 125% igoera espero da. Gauzak horrela abeltzainak dramatikotzat jo du sektorearen egoera, baina ez datorren urteari begira, datorren hilabeteari begira baizik. Egoera honen aurrean ez dute diru laguntzarik eskatu, Nafarroko esne ekoizleek euren produktuarentzako bidezko prezioa nahi dute. Aitortu dute esnearen prezio ego egin dela egoera normal batean izan behar lukeen preziora, baina salbuespenezko egoera batean izanik gehiago behar dutela aldarrikatu dute. Esnea landetako produktuak eta egineko lana balioan jarriz. Krisi egoera honen erdian badira behiak entzen ari direnak, 60 urterekin erretiro har daiteken galdetzen ari direnak edota esnetarako behiak osagarri gisa zituztenak eta orain dirua kostatzen ari zaienak. Egoerak behartuta apurka-apurka ustiategiak erortzen ari dira. Ustiategi bakoitzaren kostua oso aldakorra bada ere, Villanueva abeltzainak adierazi du litroko 55 zentimo balio beharko lukela dirurik ez galtzeko, garai batean 30 zentimo baino gehiago ordaindu denean. Salatu du supermerkatuan 69 zentimotan ordaintzen dela ustiategiko prezioa bikoiztuz. Eta Kulturan Donostia Kulturak arte eszenikoen udaberriko programazioa aurkeztu berri du apirilaren 1-tik ekainaren 24 arteko egitaraua prestatu dute eta sarrerak salgai daude dagoeneko. Donostia Kulturak udaberrian Victoria Eugenia Antzokian, Antzoki Zaharrean, Kursal Auditorioan, Egeako Gazteztenan, Lugaritzako Imanol Larzabal aretoan eta Intzaurrondo kulturetzean izango den helduentzako eta aurrentzako arte eszenikoetako programazioa aurkeztu du. Helduentzako programazioari dagokionez 17 antzeslan, 7 dantza ikuskizun eta 21 kontzertu eskainiko dira apiriletik ekainera arte. Aurrentzat berriz 26 ekintza antolatu dira, zinema, antzerkia, literatura, museo bizitak eta tailerrak biltzen ditu programazioak. Ordea ostegun honetan, Gasteizko Europa Biltzar Jauregian herri kirolarekin lotutako ekitaldia antolatu dute. Harria, maitasun istorioa izenarekin, Iñaki Perunenaren eskutik gainera, arratsaldeko 7 hasiko da Nerea García. Kirola, poesia eta hausnarketa biltzen dituen proposamen eszenikoa da. Harria maitasun istorioa batez ere Iñaki Perurenarekin zerikusia duen ekitaldia da. Ostegun honetan arratsaldeko 7 Europa Biltzar Jauregian. Herri kirolari buruz hitz egiten duen proposamen eszenikoa da, baita poesia eta gogoeta nahazte bat ere. Batez ere, Iñaki Perurenarekin eta harriarekin duen harremanarekin. Izan ere, Perurenak harriarekin izan duen istorioa modu berezian azalduko du ordu bete inguru irauten duen emankizun poetikoan. Emankizunarekin batera erakustaldia egingo du, berak dioen moduan, harria urteetako bide laguna izan da. Antolatzaileek ikuskizun honekin leiho bat irekin nahi die harriarekin inguruko bizipen guztiei.
Bada osteuneko kontuak horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, saiako ait, aldaren lubakian kantuarekin agurtuko zaituztegu. Hala gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, zuraldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaurutzi dituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Emozio denak, begialatu da bebidaleak, zibene primeroak, hogeita lau ordu zimortalak, zaki eskoziak, oroitzen ez genituen efemerideak, zulazazu zorion txuri